konpartzero eguna gaurkoan, zein da gaurko plana, zein da gaurko menua? Zer prestatu duzu egun berezi honetarako? Ikusten duzuen moduan, hemen atzean daukaguna, areatza hasi gara animatzen musikarekin, umeentzako lekua bai dago, onda piperren eta txistorren dastaketa amaitu dana ja, edo amaitzear dagoana. Eta orain prestatuta dagoia sariak emoteko gure pintxoen lehiaketa, konpartzero guztia gagoz hor urduria nork irabaziko dagoen urte honetan. Hirugarren saria Pinpirentza da! Bigarren saria! A ver! Kometa zentzat! Aurtengo pintxo lehiakoteko irabazlea da... Txori Barrote! Aurtengo pintxo irabazlea mendeko zer deko pintxonek? Osagai, beharrezko osagaiak, txipiroia, irugiarra eta piperra, gero txampiñoia eta soja saltza. Beste bez gehiago. Marihuana, tequila, sexo y marihuana. Ordu biak pasata dira ja bazkaltzeko ordua, ez? Zer zauzi hor prestatzen atzian? Paella daukagu. Zer deko paella horrek? Nik ez dakitze, ziur zer dauket, baina, bueno, ez? Marizkoa, ez dakitze. Txipiroia, legatza, eta rosa. Zenbat pertsona batuko zarie paella hori jateko? Igual... 70 edo hortik. Emakume, Danak emakumeak. Danok emakumeak. Guga, Miki, Konpartza. Zein da zuen gaurko plana eta menua ja bazkal ordua dela? Ikusten duzuenez, hemen batzen gara beti, aste nagusia prestatzeko nolabait, eta hemen batuko gara 500.000 pertsona, eta menua paella. Entxalada eta paella. Raspian daukagoia paella guztientzako. Eta nola ez, mojitorekin bustita. Bazkaltzen hasi gara, gure paella daukagu, bai haragiarekin eta bai haragirik gabe. Eta bueno... Guztiok egin duzue paella, ez dakit zergaitik hori baldintza bazan edo... Ez, azkenan gustatzen etxegun janari bat da, eta janari nahiko erresa da prestatzeko, eta bueno, orduan... Gaurkoan ez zara zukaldaria izan, ez? Erreza! Hori zukaldari galetu beharko diogu. Bai. Ez oraingoan ez aurrekotan izukaldetik urrun. Bazkaldu nahi baldin badugu ni urrun. Zein da gaurko menua, ja bazkal ordua dela? Bueno, guretzat gaur kalabaza krema, 2 paella, bata vegeta eta bestea ez, eta 3 flan. Gaurko menua da... Gaurko menue? Lehenengo dekogu saladie, eta gero zelan da marmitako. Eta... zer gehiago? Eta raba daukagu bitartian, bentreskare bai, pintxoa. Bitartekoa egin dugu, pintxoa, piperrak... Denetari dekozue bazkaltzeko. Denetari dekozue. Bai. Zema pertsona batuko zari ganariru guztia? 40 gutxi gara bera. 40 bai. Erraza da horren beste jenderantzat sukaldatzea? Bueno... Boluntate pixka jarrezkerokan eta gogo... Eta badakizu, elgitxi gora bera funtzionatu egiten da. Funtzionatu egiten da. Eta garrantzitsuena da goze izatea. Gutxi gora bera, gaz gehiago, gutxi, obera, gora, obera. Janaria berdin. Eta mantal hauek zer, nondik atara duzu ez? Gure lagun batzuen opari esan da, eta jarri ditugu hemen gu en plan folclóricas un poco... Total. Desfasadas, atacadas. Garrantzitsuena da kalitatea. Izan behar da euskal txipiroia. Ez du balio... Eskua ez da garrantzitsua. Eta zue, bueno... Eskue, baita, ez badakizu hemen zorginek eta aztie dekogu lan misterio beretxien bat egiteko janarize. Beti dau sekretoen bat, eta hori amaen gandik seme alabetara, ezin da edo nolak eman, Gaur jaigiroa nagusi, baina aste nagusiari begira arazoak aurreikusten dira, ez? Bai, aurten medioetan atara moduan erabaki dugu aste nagusi berezi bat eukitea,
jasotzen ari garen presioak eta aldaketa jai honen inguruan, apur bat kalean adierazteko eta jendeak jakiteko benetan gaur egun emoten dane aste nagusiaren eredua arriskuan dagoala, ez? Udaletxetik gura dabena da eredu aste nagusi privatizatu batera bideratu, hori ez da ez duguna nahi, eta pentsatu dugu aktibitaterik gabeko eta txosnarik gabeko egun batean ikusiko litzatekela zelan izango litzateken Bilbo, nahi daben eredu hori eukiz gero, ez? Egun arabeki duzu asteazken bat izango zela entzun da, baina oraindik zuek ez duzu hori zehaztu edo dagoeneko bai? Bueno, guaztena izango da ziurazki. Oraindik hitz egiten gabielze Kasku Zaharreko tabernari eta komertzialekin. Eurek argi utzi dauzkue euren lagundu nahi dauzkuela eta eurak ere aste nagusiaren eredu honen arriskua ikusten dabela. Zelan aurreikusten duzu ez aurtengo Bilboko jaiak? Bueno, komplikatuak izango die, ez? Zue badakizu ez arazoak egin duguzan eta zer gertatzen den, zel alkatia hor dabil ezater eta ez? Tensiño apur bat emateko, ez? Hola nalaiagoak izango gara danok. Uste dut, malkartzuak izango direla, baina ziurazki Bilboko jendeak erantzungo du eta guztiok egongo gara hemen eta lan eta ondo pasatuko dugu. Zan diazu errebendikazio eguna ere badela gaurkoan? Nola ez, Euskal Herrian jai herrikoiak gero eta eraso gehiago jasan behar dugu. Orduan hemen Bilbon udalak oin bi konpartza zentzuratu ditu. Kaskagorri eta Txoribarroten lekua hor ekitaldi ezberdinak egingo ditugu eta astean zehar errebindikaziorako esparru asko egongo dira. Eta guztiak, Txori eta Kaska aurten egongo dira atzan ere, naiz eta gareleko ez izan. Zona guztietan lekua izango dute eta beraiek konpartza bezala, urtero bezala lan egingo dute, gauzak antolatuko dituzte, naiz eta toki fizikorik ez izan, baina hemen egongo dira eta jai herrikoiak aldarrikatzen eta 29ak horretan. Jarraituko dugu adierazpen askatasuna defendatzen. Eta, euren santzioak betetzeko egin behar duguna da euren lekua eta eurek ez dabe txosnarik jarriko, hori da benetan santzioak esaten dauana, eurek ez dabe txosnarik jarriko, euren lekuak libre geldituko da eurek nahi daben moduan, geroago defendatu beharko dabe euren jarrera, baina argi dago guretzat, konpartza guztien ateak zabalik egongo direla eurentzat eta aste nagusian dagozan programa eta aktibitate guztietan parte hartzeko libre dira eta hori egongo dira gurekin, hori argi dago. Jai giroa, baina ez? Tamalez baina askorekin, giroa oso nahasia dago udaletzaren jarrearekin eta gu jarrera horren zigorretako bat gara, tamalez daukagu txosnarik eta gure erantzuna da, ez dugula gaizki egiten eta jai ereduen alde gaudela eta jarraituko dugula lan horretan. Aurtengo Bilboko jaiak bereziak izango dira eta horren eredu ere bai eman nahi dugu, ez? Azkenan, bi txosna falta dira eta horrek esan nahi du aste nagusia ez dela betikoa izango. Eta horren ezberdintasun bat ere bai emango dugu, ez? Txupin beltzarekin, egongo dira, planto egun horrekin, eta azkenean, ez dugu, esan nahi duguna da, bakarrik ez dugula jaian sinisten, ez da jaia egiteagatik bakarrik, baizik eta jai eredu batean sinisten dugu, eta horrekin zentzu batekin, ez? Jai askeak, herrikoiak, parte hartzaileak, galdetu behar dizut Bilboko udalak, aurreko astean iragarri zuen zein izango zen leloa, ez? Ze leloa aukeratu duen Bilboko jai horiek apurbet zabaltzeko edo saltzeko. Eta izan da total free, ze erantzun horreri? Esaldi horrek argi eta garbi uzten du gure alkataren euskal zaletasuna, ez?
hitz bat ingelesez hartuta, euskal kulturarekin zerikusirik ez duena, eta jai ereduarekin zerikusirik ez duena, ez? Azkenean Bilboko jaiak izan behar dira parte hartzaileak, hitza hori da. Eta gainera euskaldunak, orduan. Guretzat beti izan da Total Free, ez? Guk prestatzen dugun aste nagusia herriarentzat da, herriak guztia dauka doain gure aktibitate guztietan eta prestatzen dugun aste nagusi guztietan. Orduan guretzat aste nagusia normala da, ez? Total Free guztiak dira, edo izan beharko litzatekez. Eta, lelo horretan eta atarazan bideoan ikusten da, ez? Guk espresatu nahi duguna, azken behinean arriskuan dagoala, hori da irudikatu nahi da bena, baina bideo horretan, adibidez, aste nagusiko laburpen bat aurkeztu eben, non esen egertzen ez txosnarik, ez Bilboko konpartzako kiderik, ez kamisetarik, eta badakigu aste nagusiko parte oso handia garala, orduan hor ikusten da zer nahi da ben eta norantza joan nahi da ben aste nagusia ez. Aldarrikapen hori eginda, serio jarri zarie, baina gaurkoan jaia jarraitu behar du, ez? Jaiak jarraitu behar du. Aten ez eta fiesta eguna izan puntu beltzorrekin, eta gero janostean, 5etan, gozategirekin erromeriara jungo gara, dantzagitera, eta 7:30 orkrestarekin trikipotea egingo dugu, alde zarra, nahi duen guztiak etorra dira, eta giro ona izango dugu. Gozategirekin harinari batzuk eta jota batzuk antzatuko zuen? Ikusiko dugu, Orain bazkaldu, paia horiek jan, eta gero, zin da plana? Eta gero uste dut, gozategiko kontzertua, orkresta, eta gozatzea eguna. Gonbidatu azaduete, bilbortar guztiak etortzea eguna, eta ondo pasatzea. Eguna eta gaba, ez? Gaurko eguna luzea izango da, goiz-goizetik hasi eta... Gizu egunak luzatzen direnean, gauak, malkartzu. Luzatzen dira, bai, ez? Askotan ez dugu topatzen momentu etxera juteko, ez? Hori da. Gaurkoan hori gertatuko jatzuen? Espero dut niri ez, baina batek jakin.